Kaixo, zer moduz? Bueno, bideo honetan industria geografia azalduko dizuet, hau da, bigarren sektorea lurraldean aplikatuta aztergai. Eta aukeratu dudan irudi hau, Boluetako Santa Anako irudi izar bat da, ja ez da existitzen fabrika hau, baina Euskal Herriko zaharrena da, Bilbon aurkitzen zen. Bueno, azalpen bideo hauetan, gorriz dauden puntuak azaltzen ditut, Europar Batasuna, Espainia eta Euskal Herrian, beraz. Hiru lurralde horietan nola aurkezten da, nola banatzen da sektorea o industriaren sektorea. Lehenik eta behin, esan barra dago, industriaz hitz egiten dugunean, industriarentzako oso garrantzitsua denez, baliabideen ekoizpen hori edo kudeaketa hori eta energia, normalean beti lurralde guztietan lehenengo gauza baliabidei buruz eta energiari buruz hitz egiten da. Beraz, Europar Batasunarekin hasteko esango dugu baliabide oso gutxi daudela. Espainian ere eta Euskadin are gutxiago. Beraz, hiru lurralde hauetan edo hiru eskala hauetan mantentzen den tonika hori da. Energiarik ez dago eta erosi egin behar dugu, importatu egin behar dugu kanpotik. Bueno, lehenengo datuak esan nahi duena da, Europar Batasunak importatzen duen gauza guztietatik, eren bat daukagun energiaren 60% dela. Beraz, energiaren 40% bat kapazak gara sortzeko guk, segurazki energia berriztagarriekin, ez daukagulako berrizta ezinik ia, Holanda kenduta, eta erdia baina gehiago kanpotik erosi behar dugu. Malta edo Luxemburgoren kasuan ia guztia, hau da, 80%ra iristen dira zifra horiek. Nondik erosten dugu? Tamalez, Rusiatik, zeinekin ez ditugun harreman oso onak, Algeriatik eta Norvegiatik. Ipar itsasoan erreserba handiak daude. Erreserbak, gas eta petrolarenak, hemen ikusten duzue, itsasoan kokatzen den instalazio bat, zeinetatik petrolea atera daiteken. Eta hauek, ipar itsasoa, dakizuen bezala, Norvegia eta Erresuma Batu artean dago, beraz bi herrialde horiek dira energia gehien daukatenak, eta hain zuzen ere ez daude Europar Batasunean. Esperantzarako datu bat da, duela 6 urte berriztagarriek berrizta ezinak gainditu zituztela. Europar Batasun mailan, Ez da, datu hau ez da aplikatzen Espainia edo Euskadin, oraindik urrun gaudelako, baina Europar Batasun mailan berriztagarriek gainditu dute berrizta ezinen zifra. Bueno, eta behin energia eta baliabideak ikusita, esan beharra dago, industria potentzia handiena dela munduan, Txina eta Estatu Batuen ondoren. Ez da estatu bat, Europar Batasuna, baina ikusi dugun bezala beste bideo eta momentu batzutan, Europar Batasuna estadistiketan, estatu bat bezala funtzionatzen du batez ere, ekonomiari buruz ari bagara. Manufaktura oso garrantzitsua izan da, orain arte, naiz eta jaisten ari den, ez ditirikiko, linkak, hemen ikusten da, Alemaniako enpresa batean, langileak bere eskuekin, horregatik da manufaktura, eskuekin, tresneriarekin produktua sortzea. Produktuaren eraldaketarako beraz, pertsonaren presentzia ezinbestekoa da. Naiz eta manufaktura hori indarra galtzen ari den, errobotika bezalako sektorek indarra hartzen ari direlako. Bueno, zeintzuk dira manufakturaren esportatzaile handienak? Benelux eta herrialde handienak. Benelux, Belgika, Herbeherak, Holanda, Luxemburgo ez dago, oso txikia, eta herrialde handienak, mendebaldeko potentziak, Espainia, Frantzia, Alemania eta Italia. Ze sektore dira garrantzitsu Europan? Botikagintza, ibilgailuak, aeronautika eta makineria. Eta tradizionalki, ehungintza eta oinetakoak ere izan dira, baina ez dira hain boteretsuak edo etekin ekonomiko handiegirik ematen duten sektoreak, beraz, hauen kasuan deslokalizazioa eman da ekialderantz. Hau da, ekialdeko Europar Batasuneko herrialdeek hartzen dituzte
hemen Errumaniako irudi bat dago, hartzen dituzte fabrika hauek. Azkenean, adibidez, Espainiako fabrika bati merkeago aterako zaio, planta bat sortzea, Bulgarian edo Eslovakian edo. Eta amaitzeko, esan barra dago, Europar Batasuna beldur dela, protekzionismoaren beldur dela. Protekzionismoa zer den azaltzeko, mapatxo azkar bat egingo dizuet. Eta hemen, ikusten da, Europar Batasuna. Afrika, Erresuma Batua, eta Kanada, Karibe, Amerika, esango dugu, hau Amerikako estatu batuak dela, eta hau Europar Batasuna. Europar Batasuna ez da estatu bat, dakigun bezala, hainbat estatu daude, Portugal, Espainia, Frantzia, Danimarka, Italia eta bar. Suitza ez da. Kontua da, ekonomikoki muga hauek ez direla existitzen. Aduana batasun bat dago. Beraz, muga hauek egongo ez balira bezala funtzionatzen du ekonomikoki Europak. Orduan, barruan, salerosteko arazorik ez dago. Zer egin dudan. Eta tradizionalki, Europar Batasunak estatu batuekin salerosketa izan du, azken finean kolonia bat izan zen, eta kapitalismoa denetik truke hauek egin dira. Eta truke hauek muga zergak izaten dituzte. Muga zergak dira produktu batek zerga edo impuesto batzuk izatea. Orduan, hemen ekoizten den zerbait estatu batuetan saldu behar bada, muga zerga bat ordaindu beharko du, estatu batuetatik Europara ere. Baina tendentzia zen muga zerga hauek azken urteetan kentzea. Eta horrela mundu mailan horrelako trukeak egiterakoan, muga zerga horiek kentzen joan dira herrialdeen artean. Hemen egingo dugu Asia dagoela, Txina eta bar. Kontua da, hemen Txinak joko honetan mundu guztira esportatu du pila bat. Eta horren adibide handiena izango lirateke, edo esanguratsuenak, segurazki ezagutuko dituzuen Temu eta Shein, ezta? Temu eta Sheinek saldu besterik ez badu egiten estatu batuetara, zer gertatzen da? Estatu batuetan dauden enpresak, bertakoak direnak, ezingo dutela saldu. Zapata fabrika batek, estatu batuetan saltzen zuen zapata fabrika batek, edo kamiseta fabrika batek, itxi egin beharko du, Temu eta Sheinek merkatu oso kontrolatzen dutelako. Donald Trumpak esan zuen, geldi. Honek ezin du horrela jarraitu. Orduan, hemen muga hauek gainditzeko, muga zergak asko igo ditu. Ez Txinari bakarrik, baina bereziki bere interesa Txinan zen. Orduan, muga zerga horiek igotzean, Txinak ezin ditu exportatu estatu batuetara. Horrela, Donald Trumpek ahalbideratzen du, bertan dauden fabrikak bertan saldu ahal izatea. Eta protegitu edo babestu egiten du bertako enpresarioak. Beraz, protekzionismoak babesten du bertako enpresarioa. Hau gertatzen ari denez, orain beldur da, Europa beldur da, ez ote dion berari ere, salmenta edo esportazio hori etengo. Hori esan nahi du Europar Batasunak beldur izatea protekzionismoari. Eta Europar Batasunak ze politikak dauzka sektore honetan. Bi hildo nagusi dauzka. Energiarekin lotutako politikak eta industriarekin lotutakoak. Energiarekin argi dago alde batetik, menpekotasun horrekin
bukatu behar da, edo murriztu egin behar da. Eta hein handi batean lortu duela ikusi dugu. Oso garrantzitsua ere deskarbonizazio prozesua. Fabrikek karbono dioxido handia botatzen zuten, eta hori kaltegarria izan da gure osasunerako, eta ondorio kaltegarri ekonomiko zeharkakoak ere izan ditu. Orduan, prozesu horretan gabiltza. Nola lortzen ditugu bi gauza hauek? Berriztagarriak gero eta gehiago igoz, nik uste dut, beraientzako ehuneko 100 berriztagarriak izatea izango litzatekeela helburu nagusia, baina hori oso epe luzera. Orduan, epe motzera edo ertainera, 2030 begira, ea berriztagarriak ehuneko 32 igotzen ditugun, hau da, dagoena eren bat gehiago, eta berotegi efektuko gasak murriztu, gaz txarroiek ehuneko 40 jaitsi. Osa, orain, ateratzen den ke horren guztiaren erdira jaitsi gutxo gara. Horrela, lortuko litzateke energia eraginkortasuna eren bat hobetzea. Eta industriarekin lotuta ze neurri? Ekologikoagoa izatea, digitalagoa izatea, eta lehiakorragoa izatea. Ikusten duzuen bezala, bateragarriak dira, ezta? Osea, hemen ikusi ditugun gauzak, bat egon daitezke hauekin. Bai? Eta azkenik, eteak sustatu. Eteak dira enpresa txiki eta ertainak, pequeña y mediana empresa. Eta Europan suposatzen badute kopuruan gehiengoa, hau da, Europan milioi bat enpresa ongo balira, pentsatu 999.000 piko izango direla txiki eta ertainak. Eta kantitate oso txiki bat izango dira enpresa handiak, horien artean multinazionalak ezagunenak direlarik. Baina kontutan hartzen badugu ez kopurua baizik eta etekin ekonomikoa, eta denbora guztian dolarraren simboloaren ez jartzen, baina hau jarri beharko nuke, diru edo etekin gehien ateratzen dutena multinazionala dira. Hau da, merkatuaren edo ekonomiaren parte handiena multinazionalek daukate, eta enpresa txiki eta ertainek parte txiki bat. Orduan, hori igo nahi da edo hori sustatu nahi da. Handixago izan dezaten bere parte hartze ekonomikoa. Espainian sartu den bagara, ikusten dugu Europan bezala, mehatzaritzak eta energiak ez daukatela zifra alturik, ikusten duzu, barne produktu gordinaren ehuneko 1 baina gutxiago suposatzen duela mehatzaritzak, baina mehatzaritza konkretuki Europar Batasunean pisua daukan zerbait da. Energia askorik ez dago, baina mehatzaritza dagoenak badauka Europar Batasunean presentzia. Ez gauza ekoizten dira, hemen link bat neukan, baina gaizki dago, eta joan barko naiz banan, mineral metalikoak, industrialakoak eta arrobiak guzteko hemen dagoen honetan azaldu behar da. Lehenengo grafiko hauek adierazten dute mehatzaritzaren panorama Espainian. Eta ikusten da, lehenengo grafikoan, Andaluzia dela erkidegorik, edo mehatzaritza gehien daukan erkidegoa. Bigarren postuan, Katalunia, Gaztela Leon, Galizia egongo lirateke. Eta zer da mehatzaritzatik ateratzen dena? Hemen eren bakoitza hartzen du produktu hauetako bakoitza. Eren bat gutxi gara bera, edo laurden bat, mineral metalikoak gehien bat, arrobi produktuak eta industria mineralak. Harri apaingarriak ere ehuneko 11%, ikusten duzuen bezala, metalak eta arrobiko produktuak izango lirateke kanterako harriak, zementoa edo porlana egiteko. Gaztela eta Leonen arbela nagusitzen da eta berrizta ezinen menpekotasun handia dago. Hori aurreko honetan ikusten da. Hemen ikusten da berrizta ezinak dira petrolio eta gas naturala. Orduan ikusten badugu hemen trampa txiki bat dago.
petroleoaren garapena ikusten badugu, erdia baina gehiago zen 2000 urtean, eta 2 hamarkada ondoren jaitsi da, ze ondo. Petroleo gutxiago kontsumitzen dugu, ze ondo. Kontua da, gas naturala, ez dala hain naturala, berriztezina da, bikoiztu egin da. Orduan, biak batera kontutan hartzen baditugu, bi hauek baitira berrizta ezinak, ikusten dugu 20 urten buruan kontsumoaren portzentaia hazi egin dela. 74tik 77ra pasa gara. Beraz, dependentziarekin bukatzea lortu ez dugun dependentziarekin bukatzea ez dugu lortu, baina ez hori bakarrik, baizik eta hazi egin dela dependentzia hori. Beraz, datu txarra dago. Eta bueltatzen bagara Espainiako diapositibara, ikusten dugu berriztagarrien kontsumoa 15%koa dela. Orduan, Europar Batasunarekin konparatuta, berriztagarrien ekoizpena erditik pasatzela 2020an, gu oraindik Espainia mailan gabiltza oso paial. Beste sektore garrantzitsu bat, eraikuntza da. Eraikuntzaren sektorea 2007an tope zebilen, landunen 13%, barne produktu gordinaren 11%, baina egia esan oso sektore hauskorra zen, ez zelako benetako eskari batean oinarritzen, ez zegoen dirurik hainbeste etxe erosteko, eta horri deitu zitzaion higiezinen burbuila, la burbuja inmobiliaria. Horrek eztanda egin zuen, eta eztanda egitean, hamarkada batean, zifrak erdira jaitsi ziren. 13%tik langileen 6%ra pasatzen, beraz, pentsatu, 7% langabezira doala. Eta etekin ekonomikoen 11%tik 6%ra pasatzen gara. Orduan, eraikuntzaren jaitsiera nabarmena izan zen. Horri, gehitu behar zaio pandemian, berriro astindu zela sektorea, eta egoera okerrera joan zela. Zein da gaur egungo egoera? Ziurgabetasunarena, inseguridadea, incertidumbrea, ez dakigu zer gertatuko den eraikuntzarekin, gero eta garestiagoak dira, jendeak ez dauka erosteko, ez da alokatzeko dirurik, beraz, arazo larria da gaur egun eraikuntza. Eta bukatzeko Espainian industriaren sektorea industria bera, krisiak eta tertziarizazioak astindu duena. Tertziarizazioarekin lotuta irudi hau dago, Alemaniakoa dena ez da Espainia, baina ondo adierazten du zer den. Tertziarizazioa da, bigarren sektoretik hirugarrenera pasatzearen prozesua. Normalean, zerbitzuen sektorek ospe handia daukate eta ekonomikoki ondo doan sektore bada, orduan bigarren industriak kolpea izaten duenean, hirugarren industriako jardueretara abiatzen dira. Irudi honetan fabrika hau abandonatuta geratu zen, eta gaur egun Alemaniako Duisburgo hirian dago, eta zerbitzuen sektorera bideratutako jarduerak daude. Jatetxeak, kontzertuak ematen dira, kirolak praktikatzen dira, aisirako jarduerak daude bertan. Orduan, Espainia mailan ikusten da tertziarizazioa bigarren sektoreko fabrika askori kalte egin diola, eta horietako asko abandonatuta, itxita geratu dira, beraz ikusi beharko litzateke nola birmoldatu industria horiek. Hala ere, industria sektore garrantzitsua da, eta landunen 14% suposatzen du, eta barne produktu gordinaren 15%. Ez dira zifra altuenak, baina nahiko altuak dira. Zeintzu dira sektore nagusiak? Elikadura, energia banatzeko materialak, ibilgailuak, petrokimika, kimika, metalak. Eta zer kidego dira industrialenak? Populazio handienak dutenak, Madril, Katalunia, Andaluzia, Eusko Autonomia Elkartea eta Valentzia.
Bueno, ze politika hartzen dira kontutan Espainian industriari aurre egiteko edo krisiei aurre egiteko? Berri industrializatzea oso garrantzitsua da. Industria batek krisia jasaten duenean, 2.0, 3.0, 4.0, nolabait aurre egin behar zaio, sormen erabili behar da eta sektore modernoetara jo. Horretarako digitalizazioa bultzatu behar da. Digitalizazioa bultzatzeko gazteleraz I+D+I deitzen zaio, investigación, desarrollo, innovación, euskeraz I gehi B, ikerketa, garapena eta berrikuntza. Eta horretarako parke teknologikoa daude, hemengo hau bezala, Tres Cantos, Madril iparraldean dagoena, guk Donostian adibidez daukagu Miramon. Digitalizazioaz aparte, trantsizio ekologikoa bultzatu behar da. Hondakinen kudeaketa eta ingurumena zainduz. Gogoratu I, ikerketa, G, garapena, B, berrikuntza. Eta amaitzeko, Euskal Autonomia Erkidegoa. Bueno, Euskadin esan dizuedan bezala, energia oraindik gutxiago dago, eta ikusten duzuen bezala 92,5% importatu behar da. Daukagun dependentzia da erabatekoa, ez daukagu bat ere energiarik. Hau oso datu beldurgarria da. Berriztagarrien zifra oso baxua da, 7 bakarrik. Eta denetari daukagu, baina denetari daukagun hori oso flojito. Energia hidraulikoa daukagu, haize energia, biomasa energia, geotermikoa, eguzki energia eta marea energia ere bai. Baina begira, marea energian mutrikun dago zentral txiki bat, bideo bat daukazue, ez dugu ikusiko honen, hemen. Olatuen indarrarekin energia ateratzen datza. Eguzki energiari dagokionez, badaude zenbait zentral, Araban eta Nafarroan batez ere, hau ekian da, eguzki plakak daudena Araban. Geotermiko zentralik ez dago, baina 700 instalazio baina gehiago daude etxe bizitzetan. Hemen ikusten da nola sakoneran temperatura altuago daudenez, ura jaisten da, eramaten da sakonera, bertan berotu egiten da eta ura berotuta bueltatzen da etxera. Geotermia hortaz aparte, biomasarekin ere sor daiteke energia. Biomasa, material organikoak, egurra adibidez, erabiltzen datza, eta hemen Nafarroako Zangotza hiriko planta bat ikusten da. Biomasa planta bat, non, hondakin organikoetatik atera daiteken energia. Eguzki, haize energiari dagokionez, gero eta tipikoagoa dira gure mendipuntetan, eolikak ikustea, eta itsasoan ere ari dira egiten horrelakoak. Eta biomasa, hidraulikoa, azkenik izango lirateke, uraren indarra aprobetxatuz sortzen den energia. Txikiak eta handiak daude, hemen irudian ikusten dena mini zentral bat da. Gehienak Iberdrolarena jabegokoak dira. Bueno, haize energia ez dut esan, Badaia, Bizkaian, Elgea Urkila, eta Oiz mendian Bizkaian baita. Barkatu, Badaia Araban, Berrizta ezinei dagokionez, erosi egin behar ditugu, ez ditugu propioak, baina erosten duguna itsasontziz dator, eta Muskizeko planta honetan, Petronorren planta honetan, birfindu egiten da, serrefina. Beraz, petroleoa gordina da, naturala da, eta petroleotik eratorriak ateratzen dira. Bertatik ateratzen da gasolina, metanoa eta gauza guzti hauek. Etanol, eta ez dakit zeintzuk diren eratorri guztiak, baina petroleoa eraldatu egiten da birfintzean. Eta Bilboko portura iristen dira, bai petroleoa eta bai gas naturala. Planta honetan gasa almazenatzen da, eta energia termiko, zentral termiko horren bitartez, energia bilakatzen da.
Bueno, ikatza lehen garai batean oso garrantzitsua izan zen, bai naturala eta bai egurretik ateratzen zena, baina 2012an azken zentrala itxi zuten Pasaian zegoen. Hemengo Pasaiko irudi honetan garabi batzuk ikusten dira, barkuak kargatzeko, deskargatzeko, ontziolak ere, ontzigintza, oso tipikoa izan da Euskal Herrian, ontziak eraikitzean datza, ontziak eraikitzeko industria da, astilleros, baina horiek ere ixten ari dira. Eta, bai, aztu zait, irudi hau azaltzea, igiez markatu atzera noa, baina Espainiako igiezinen burbuila azaldu dudanean, irudi honetan ikusten adibidez, Valdebebas, Madril inguruan, nola planifikatzen duten arkitektoek, oso polita, baina gero krisiak eztanda egiten duenean, hau da errealitatea. Ezin da dena eraiki eta batzutan isolatuta geratzen dira etxe bizitzak inongo zerbitzurik gabe. Eta Euskal Herrira bueltatzen naiz eta industria aurretik energia azaldu ondoren, gaur egungo egoera azalduko dizuet. Industriaren egoera Euskal Herrian beti izan da nahiko potentea. Ikusten duzuen bezala, bai landunen, langileen, eta bai barne produktu gordinaren, diruaren laurdena industriatik dator, beraz oso sektore potentea da. Hori bai, erreleboarekin arazoa daude, jendea sartzen ari da eta nork egingo du lan industrian. Ez da erakargarria gazteentzako. Barne produktu gordinaren ehuneko altu bat inbertitu egiten da ikerketa, garapen eta berrikuntzara. Beraz, ideia da mantentzeko zifra hauek eta industriak potente izaten jarraitzeko horrelako sektoretara dirua bideratzea. Horregatik esaten da, berritzailea den eskualde dela Euskal Herria, edo behintzat hori nahi da. Eta galdera da, laugarren industria iraultzen gaude, azken finean, gure fabrikak gero eta mekanizatuagoak daude, robotizatuagoak, eta ideia da, etorkizunean, langileak izan ordez, dena mekanizatua, automatizatua egotea. Zeintzu dira sektore ekonomikoak gure industrian? 3 multzotan sailkatzen dira. Oinarrizko multzoa gorriz daudenak izango lirateke tradizionalak eta krisien aurrean gehien astintzen direnak. Oso garrantzitsua izan da beti siderurgia, astuna, hau da, altzairua ateratzea, azero, eta 19. mendetik sekulako pisua izan du. Batez ere Bilbo handian, hemen ikusten duzuen irudi hau da, Barakaldoko Altos Hornos, eta, ikusten zuen bezala, hor bizitzerik itzegoen, horrekin, sekulako ingurugiro arazo handiak zeuden, baina etekin ekonomiko handiak garai hartarako izan ere, enpresa hau, ez Euskal Herria mailan bakarrik, baizik eta mundu mailan oso ezaguna zen. Eta industria oinarrizkoaz aparte, ekipamendu ondasunen industria daukagu, non oso garrantzitsuak diren enpresak, makina erremintaren enpresa dira, enpresa eteak dira asko, txiki eta hartainak, baina sekulako pisua daukate Gipuzkoan, motorrarekin lotutako industriak, ekipoak, ekipo ondasunak, garraio materialak, eta gero dauzkagu kontsumo ondasunak, telekomunikazioak, Euskaltel bat, bioteknologia, elektronika, automobilgintza, kimika, plastikoa, altzariak, ez altzairua, altzariak, muebles, elikagaiak eta abar. Hemen irudi batzuk ikusitzakegu edo link batzuk mapara eramaten gaituztenak. Garraio materialekin, CAF edo Irizar dauzkagu, Beasainen eta Ormaizin. Telekomunikazioak esan bezala Euskaltel. Bioteknologia, hartzen badugu Zamudion parke teknologikoa, Bizkaiko parke teknologikoa. Bioteknologia, konturatuko zarete, enpresa pila bat ateratzen direla. Enpresa txikiak izaten dira, askotan, 10 langile ere ez dituzte, ez da irikitzen, baina egizu froga etxean,
eta oso jende gutxi lanean ari den arren, diru asko, puntuako enpresak direlako, diru asko ematen dute. Automobil gintzarako, hemen Mercedes Gasteizen. Eta ez dago linkik baino, estekarik baino, hemen ikusten da farmazeutika ere, hau Leioako Faes Farma, farmazeutika. Eta, irudi honetan ikusten da, hau selektidaderako mapa izaten da, zertzeko, eta ikusten da, non kokatzen diren langile industrian egiten duten langile kopuru handienak. Ikusten duzuen bezala, Gipuzkoa eta Bizkaian, baina erkidegoko mapa da, hau ikusi beharko genuke, beste 4 probintzia gehituta zer izango genuke, baina gehien bat Bilbo inguruan aurkitzen da. Eta ez hiriburuetan bakarrik, Euskal Herrian oso garrantzitsuak izan dira hiri txiki eta ertainak. Hemen badaude herri pila bat, ez direnak hiriburuak eta industria sekulako daukatenak konparatuta daukaten biztanleriarekin. Eta azterketan zer atera daiteke? Onoko irudiak azaldu daitezke, eta irudi bakoitzaren arabera, lehen sektorarekin batera, kontutan hartu behar duzue ze lurralde eskalatan gauden, Europa, Espainia edo Euskal Herria, eta ze hiriburuz ari garen hitz egiten. Adibidez, hau ikusi dugu Europa dela, Duisburgo, hau azalduko balitz, Europar Batasunari buruz hitz egin dezakezue, eta gogoratu tertziarizazioaz hitz egin beharko zenuketela, tertziarizazio kontzeptua azalduz. Grafiko hauek ateratzen badira, grafikoak berak ematen digu informazioa, eta lotu ezazue mesedez Espainiarekin. Argi dago Espainiako grafikoak direla, eta pixka bat erkidegoak azaltzen dira, zeintzu diren mehatzaritzarekin lotutako produktuak edo materialak, eta nola garatu den, nola eraldatu den energiaren kontsumoa Espainian. Honekin lotuta Espainiako industriari buruz ere hitz egin dezakezu. Mapa hau ez da aterako, hau ere selektideko mapa bat izango litzateke, ez duzu komentatu behar. Eta hau esan dizudan bezala, Mercedes da, Gasteizen, beraz hau azalduko balitz, Euskal Herriko industriari buruz hitz egin behar duzu. Esaten dudanen Euskal Herriko industriari buruz hitz egitea da diapositiba hau azaltzea. Eta diapositiba hau azaltzerakoan, noski, Mercedes balin bada, badakizue denok, Mercedes kotxe marka bat dela, kotxeak edo, garraiorako kamioiak, autobusak eta ere badaude. Orduan, batez ere hor kokatu behar duzue. Irudi hau azaltzen bada, Euskal Herriko industriari buruz ere hitz egin, beti ere energia eta baliabideak lehendabiziko gauza azaltzeko izaten dira, Pasaiako portuarekin, berdin, hemen noski Euskal Herriko energiari buruz hitz egin behar duzue, eta honekin lotuta Euskadiko industriari buruz ere hitz egin daiteke, eta baita Espainia edo Europako energiari buruz konparaketa egin dezakezue adibidez. Hemen ere energia Euskal Herrian, energia Euskal Herrian. Eta hau izan da guztia. Espero dute lagungarri izan da bideo hau eta asko ikastea.